Hemeteko beste egur bat, egur mitikoa, egur sakratua guretzako, baina oso ugaria da, era askotakoak ditugulako, ezta? Hau da, berez danak dira Quercus izeneko egurrak, baina Quercus asko dagoz. Quercus ilex, Quercus rubra, Quercus robur, eta era askotako aretsak daukaguz. Baina euskeraz bakoitzak bere izena hartzen dau. Guretzat aretsa erabatekoa da badakigu zein dan, esaterako Gernikako arbola, aretsa da, hemengo aretsa, baina gerora etorrita badaukagu beste horren antzeko arets bape. Hau da, Quercus rubra izena daukena latinez, baina hori da Ameriketako aretsa, edo arets amerikanoa. Edo arets gorria, esaten jako bere egikerea gorriskea edo dalako. Eta horrez gainera, zera badaukagu, beste, begira, hemen daukagu, ezta? Hau bertoko aretsa da, bertoko aretsa, Gernikako aretsa esan duguna. Hau, ostera, ametza izeneko aretsa da, baina guk euskeraz ametza deitzen dautzagu. Eta besteren bape badago, hause, ezta? Arets gorria, lehen aitzatu dudan Ameriketako aretsa, hause dugu, edo? Arets gorria. Begira, ikusten duzu, konturatzen zara, zelan egiten doan pixka bat, batez be gizerran gorriskarantz zelan egiten daben, ezta? Bau, Amerikara da. Ez da egur txarra, baina estimazio handirik ez daukaz, hori txarrez.